Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Tolosako inauteriak festa parte hartzaileak direnik esan beharrik ez dago. Zaldunita bezpera danborra den eguna izaten da. Arratsaldean umeen txanda izan da eta orain ikusten dezuen bezala helduak jota su dabiltza. Ea guk ere tartetxoa ateratzen dugun beraiekin danborra jotzeko. Zaldunita bezpera iritsia eta zuentzako egun garrantzitsua izango la pentsatzen. Bai, urtero bezala, ez? Azken finean urteroko gauzak egiten dira, baina gogoak ez dira kentzen. Zenbagarren urte da? Ez du danborra jotzen ateratzen zena? Ez dakit, igual 15 bat edo ibiliko nahi zen. Gure bizitzan, ohitura bilakatu da, ohiturazko ekintza bat. Txikitatik danborra da txikian ibili izan geha, eta oain ere bai hemen, eta ostegun gizenean ere, eta Azkenek urtetan, zerkausin jo izan dezue, eurian ondorioz edo, aurtengo negualdi hona tokatu zaizue. Aurten, porfin, urte batzu pasa ondoren, hor barrun, tokatzen zitzaigun, kanpon. Zikeoteko motiboa aukezu behintzat, ezta? Hori bai. Bestela inauteritako ze plan, ze asmo? Txarangakin ibili, bai. Gora eta bera bat eta bestea? Hoi da, eta disfrutatu. Zaldunita bezpera iritsiala, eta zuek hemen danborra astintzen. Noski. Ze muzti joa txaldea? Oso ondo, gainera guraldea laguntzen du, ezin da gehiago eskatu. Ezin zate aurten kexatu ezta, egualdia primerakoa. Oso ondo, bai. Lehen urtean. Ateri hotzik ez? Bai, perfecto. Zaldunita bezpera danborra da, zuentzako egun politia potente izango da. Bai, gaur gauean jazten da, usai hartzena, benetazko inauteriei, bai, ondo. Zer du danborra dak zuentzako? Urte asko ateratzen eta lagun batzuk beti elkartzen gehala ateratzen da horre dauka, gehien bat tradizioa eta urte asko. Inauteritan esatea festan parte hartu behar dela, garrantzitsua idala. Bai, niretzat hori printzipalena da, horrela pasatzen duzu beren niretzat. Bihartik aurrea festan parte hartzeko asmoa daukezu? Bai, noski, dianatik hasi eta gero lagunen artean eta familiakin eta kuadrillak elkartu eta egun bakoitzean disfraz bat eta bai. Alperrik ez zate galduko, ezta? Ez dut uste ez. Beste urte betez, zuzendari postutan. Bai, hirugarren urtea da eta oso pozik. Eta zemuz moldatzea atzeko kuadrilla manejatzen? Nahiko urduri nago eta batzutan despistatzen naiz, baina ondo. Gustatzea da? Bai, gustatzea. Ez da erreixa, baina Pentsatzen ensaio desente edo ingo zenituela, ezta? Bai. Hasi 3 aste edo da makigu ensaiatzen eta bai. Txukun ikusteia, danborrak astintzen. Bai. Aurten kejatzeko bate motiboik ez daukezu, kriston egualdia eta zaizue. Bai, aurten bai. Lehen urten euria egintzen da, baina aurten oso guztua. Egoraldi hona eta, guztua. Hirugarren guztua izate jotzen. Bai. Urtero honen zaiotekea eta, gustatu ite zaio eta, Egun garrantzitsua zuentzako gaurkoa. Bai, guretzako larun bata oso polita da. Eta danborra guztatzea eta, geho danborra, geho trau batzuk, afaria eta, egun polita da. Motorrak berotzen hasteko egun importantea edo egun handia, agian? Bai, gaurko eguna oso egun politia izatea. Bihar goizetik hastegea eta aste arte tope. Eta lehenengo urtea, danborradan atatzen zanazu? Ez, urte asko amazkit eta oso guztua atatzen ez. Ensaiok eta, desente dituzue, piezak memoriz dakezkigu, nola da asuntoa? Memorize bazkigu, pixkaten saiatzen dugu, baina, aurten bi aldiz hola, baina, egun gai hozien, baina ni bi aldiz hola, baina, pieza bazkigu eta oso guztua. Kaletiken buelta bat eman da gero afaltzea orduan? Lehenengo trago batzuk eta geho afaltzea. Eta geho, lo que sea. Beste urte betez, kosakaz dantzan. Bai, behintzat aurten ez du huri egin, aurten ondo, ez gak ejatzen. Aurreko urteek gogorrak izan dira, ezta? Bai, oitu geha, nire lehenengo urte huri gabe, ere jotuta neon euri egitea. Zemuz dantzan? Ondo, oso ondo, bai, nekatuta, baina ondo, oso ondo. Hor, berotu berrik ez, temperatura aldetik ere guztua. Nahiago dugu hotza, azkaren zerretan gaude beti, orduan hotza pixkat eskertzea.
Hortikan entzun dut eta komentatu dute beste baino hobeto izatela dantzan. Ez dakit gehien saiatu dezuen, ja oso barneratuta dauzkezuen pasok. A ber, gu beti ondo ite deu. Gero kanpoko iritzi aldatzea, baina gu beti perfecto. Gustua ez da bestela. Bai, oso ondo, oso gustua, bai. Danborrada amaituta gero, afaria, parranda, zasmo. Afaria eta parranda, hombre. Premiotxo bat izan marko dugu azkenen, ez, atatzagatikan. Eta biharko ze gorputza nola egongoa. Da hon bezala, aguantatuko biharko? dugu. Bai, hoi da. Egun aprobetxatzea tokatzen. Bai. Beste urte bete, Zamorra jotzen. Bai, urtero ateratzen nahi. Eta azte mut? Oso ondo. Izan esperientzia politia da. Hau esategu barrun eman berra da hola. Damorradan asunto hau edo kimen hau. Ni hau txikitatik beti. Lehenengo gurasok eta gero banik jarraitu diet gaiei. Zutzat orduan, zaldunita bezpera egun handia. Bai. Askontzako larumata ez da asko, ez da importante baino netzako bai. Zeroti tanborra da eta horrek ba... Nekatze aldu danborra jotzeak? Ez txanekatzen ez. Ensaiokin gozten ituen ez, pentsatzen? Bai, beti ensaioak izateia. Ia bete lehenago astela ensaiotan, aste igandero, hoxe, 4 ensaio, 3 ensaio, beti. Zen muzasi dia bestela inauterik? Oso ondo. Ondo. Fuerte edo? Igandea bai, beharko. Eta aurra behi da, beste honetako ze plan, ze asmo? Ba, beti bezala, gure biharko harriako kinatako naiz, eta baiatatzea, egun guztia kalen, eta astelena de baita. Ja dena prest, moztorro guzti prest? Bai, ja, gaur de baitan, parranda bota baten, bai, ja biharko dena prest. Guen emakume martxosa batekin elkartu gea. Txaranga ez da jotze, baina zuelare tamborra jota saltoka. Bai, asko gustatzen zaizkit eta Tolosako karnabalak. Bai. Odolin da makizun zozer da. Bai. Tolosa arraltzea. Bai, Tolosarra naiz. Eta oso pozinago. Da mazkit 15 urte jotzen eta oso gustara. Beti elkarte berdinekin ateratzen zea. Bai, betik, bai, horrela da. Zer dauka tamborra jotzen ateratzeko? Zer du berezia? Ba, sakonen emozio bada. Niretzako bentsa, bai. Eta oso polita da. Bai, Tolosako. Laugarren tamborra da inauteritan. Lehenengo osto ungitzenen, atzo bigarrena eta gaur beste bi. Beste bi, bai. Hori da dena, bai. Eta dena pozik. Porrotxak egunero? Bai, dudik ez. Eta Tolosako. Alare guztua? Bai, dudik ez dago. Bestela inauteritako, ze plan? Ze plana, ba, aldan guztia atera eta, bueno, alai. Aprobetxatzea ez da? Ondo pasatzea, bai, dudik ez dago. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du. Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.